On guztioi eta ongi etorri gaurko agerraldira. Ohi bezala gaurko gobernu kontseiluan hartutako erabaki eta aztertutako gaiez hitz egin aurretik, COVID-19aren inguruan gogoeta bat egin nahi nuke gobernu kontseiluaren izenean. Badakizue momentu gogorrak bizitzen ari garela eta inoiz baino gehiago gipuzkoarrei esan nahi diegu babes neurriak bete behar dituztela eta osasun irizpideetan oinarritutako erabaki horiek errespetatu egin behar dituztela, hain justu gutako bakoitzaren esku baitago guztion etorkizuna. Eta bilakaerak hobera egin dezan ezinbestekoa dugu arduraz jarduteak gutako bakoitzak. Hori esanda, COVID-19aren ondorioz hildakoen senitartekoei gure samina eta gure gertutasuna adierazi nahi diegu. Eta noski COVID-19aren ondorioz gaixo daudenei edo bestelako kolpe bai ekonomikoa, bai sentimentala edo dena delakoa jasan dutenei edo jasaten ari direnei ere gure hurbiltasuna adierazi nahi diegu. Izan ere COVID-19ak muga asko jarri ditu bai harremanetan eta zailtasun ugariak ekonomikoki eta sektore asko, momentu oso gogorrak bizitzen ari dira. Eta horri aurre egiteko gutako bakoitzaren jarduna ezinbestekoa da eta beraz babes neurri horiek betetzea eskatzen diegu gipuzkoarrei inoiz baino gehiago. Bestelakoan, bai adierazi nahi dizuet, aste honetan ezohiko gobernu kontseilu bat egingo dugula, ostegun goizean hain zuzen ere, eta 2021 bateko aurrekontuen foru proiektua bertan onartuko dugu, jarraian Gipuzkoako batzar nagusietara helaraziko duguna bertan eztabaidatu dadin. Badakizue zailtasun handiak eduki ditugula ekonomikoki, COVID-19ak sekulako eragina izan du ekonomian eta beraz diru bilketa ere izugarri jaitsi da, horren ondorioz baliabide publikoak asko jaitsi dira eta aurrekontuak horretara egokitu behar izan ditugu. Baina noski, guk horiek egin aurretik jakinda egoera gogorra geneukala, alegia baliabide gutxi eta erronka ugari geneuzkala COVID-19aren kontestu honetan, ezinbestekoa geneukan bai defizita eta baita zorpetze maila egoki bat horiei guztiei aurre egiteko, erronka guztiei aurre egiteko, batzorde mistoan iraila amaieran horren aldeko apustua egin zan, beraz badaukagu aukera defizita eukitzeko eta baita zorpetzeko, eta aurrekontuak prestatzen egon gera denbora honetan guztian. Esango dut aurrekontu txukunak direla oso, gure baliabide guztiak erabiliko ditugula bi lehentasunei erantzuteko, gizarte politika alde batetik, zaurgarrienei laguntzeko, eta baita garapen ekonomiko arloan ere, kolpe ekonomiko handia hartu duten hainbat enpresa autonomo eta abarrei laguntzen jarraitzeko 2021 urtean zehar. Bestalde ere esan beharra daukagu, Europako funtsak etorriko direnean, etorriko direlakoan, ezarri dituzten lehentasunak, lehentasun horiek bat egiten dutela erabat Gipuzkoako Foru Aldundiak ezarrita zeuzkan lehentasunekin, eta beraz bide onetik goaz eta aurrekontuek noski bide horretan lagundu egingo dute. Edozein kasutan, ostegunean izango duzute honen berri eta informazio gehiago. Gobernu kontseiluari dagokionez, lau gai azpimarratu nahi nituzke. Lehenengoa, PFZaren muga aldatu egin dugu, igo egin dugu. Bigarrena, salmenten inguruan ere berri eman nahi nuke, bai azaroan eta baita 2020 urtean egon den bilakaeraren inguruan. Hirugarrena, ogasuneko zuzendari berriaren izendapena, eta laugarrena, ohi bezala eta astero bezala gizarte politikako partea. Lehenengo gaiari helduz, eta honek COVID-19arekin zerikusi zuzena du. Aipatu dugu askotan, Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat COVID-19aren kontestu honetan ezinbestekoa dugula ahulenak laguntzea, eta PFZaren aldaketa hau hain zuzen ere horri zuzenduta dago bestelako gainontzeko neurriekin batera. Foru dekretua onartu dugu gaurkoan, taula aldatu egiten duena, atxikipenen taula aldatu egiten duena, orain arte 12.000 euro kobratzen zutenetik berako 12.000 euro baino gutxiago kobratzen zutenek ez zeukaten zertan errenta aitorpena egin behar, eta hori aldatu egin dugu 14.000 eurora pasa dugu langa hori, 12.000 eurotik 14.000 eurora. Alegia, 14.000 euro baino gutxiago kobratzen dutenek ez dute zertan errenta aitorpena egin behar izango, eta beraz atxikipenik ordaintzeko beharrik ez dute izango. Honek helburu bat du, eta da hain justu ahulenak, ekonomikoki ahulenak laguntzea. Zenbat daude egoera honetan? 13.000 laguni egingo dio mesede neurri honek. Eta 3,3 milioi euroko inpaktua izango du honek ogasunarentzat, eta hortaz 13.000 lagun hauentzat ere. Esan beharra daukat, eta hemen oso importantea da, alegia guk esan dugu ahulenak laguntzeko gaudela eta 13.000 lagunei honek mesede egingo diela 3,3 milioi euro gehiago izango dutelako beraien poltsikoetan. Esan beharra daukat, eta askotan esan izan da, ahulenak beti izaten diela emakumeak, baita ekonomikoki ere. Eta kasu honetan ere horrela da, alegia hirutik bi emakumeak izango dira. Alegia gutxien kobratzen dutenen hirutik bi emakumeak dira, eta haiei egingo die mesede hain justu neurri handienean neurri honek. Zergatik 66% emakumezkoak dialako eta 2,bat milioi euro gehiago kobratu ahal izango dutelako errenta aitorpena egin behar ez duten honetan. Hauxe izan da Gipuzkoako Foru Aldundiaren jarduna COVID-19 hasi zenetik, gure baliabide danak erabili ditugu zaurgarrienak laguntzeko, ahulenak laguntzeko, eta PFSaren aldaketa hain justu honi erantzutera dator. Desberdinkerien borroka horretan jardun nahi dugu datozen hilabeteetan eta baita urteetan ere, hori badakizu erronka nagusia dela Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat, desberdinkeria gutxien duen lurraldea izatea nahi dugu Gipuzkoa, eta hain justu PFSaren aldaketa honekin hori da bilatzen duguna. Diru sarrera gutxienak dituztenak lagundu eta desberdinkerien kontra borrokatzen jarraitu. Bigarren puntua gaurkoan Gobernu Kontseiluan aipatu duguna, salmentekin zerikusia du. Badakizue, hilero-hilero Gipuzkoako Foru Aldundiak, Ogasun Departamentuak azterketa bat egiten duela Gipuzkoako enpresen temperatura edo ezagutzeko, beraien egoera zein den ezagutzeko. Azaroako datuak ditugu, salmentak, esportazioak, enplegua, soldata eta abar, aztertzen dituena. Hilero honen berri ematen dizuet. Hain justu datuak momentuan esango dizuena da ez direla bat ere onak. Badakizue COVID-19 gurean sartu zenetik bilakaera txarra izaten ari da, baina bai esan azaroako datuak direla orain arte eduki ditugun onenak. Hilabete hauetan guztietan zehar eduki ditugun datu onenak azaroakoak izan dira hain justu. Negatiboak dira, hori bai, baina hasi zenetik, COVID-19 hasi zenetik datu onenak dira. Honakoak, salmenten jaitsiera 2 puntukoa izan da, barruko salmentena puntu bat bera, esportazioak 3,7, inportazioak 2,1, enplegua 1,4 eta soldatak 0,5. Danak datu negatiboak dira. Agerian da aurreko hilabeteko datuekin konparatuta hobera doala egoera, hobera egiten ari dela, baina edozein kasutan datu kezkagarriak dira eta txarrak dira. Gogoan izan ere, azaroan 1.500 langabetu gutxiago izan genuela lurraldean, eta horrek ere markatzen du, zein izango den datozen hilabetetako bilakaera. Alegia, orain artekoa baina hobea, nahiz eta oraindik ere txarra izan. Datu metatuak aipatu nahi nituzke, alegia 2020garren urtean zehar urtarriletik azarora bitartean zer nolako bilakaera izan duten datu hauek, eta nahiz eta azaroan zertxobait hobetu egin den egoera, datuak oso txarrak izaten jarraitzen dute. Eta horren adibide, esango dizut adibidez, salmenta osoak 12,3 puntuan jaitsi direla, barruko salmentak 10,5, esportazioak 15,5, inportazioak 15,3, enplegua 2,2, soldatak 3,5. Eta datu danak dira negatiboak. Bai, ikusita azaroako datuak zeintzuk diran, ikusten da datu metatuen eta azaroako hilabete bakarreko azken hilabeteko datuen aldean tarte handia dagoela, hobekuntza bat badatorrela, nahiz eta datuak txarrak izan, baina hobekuntzarako tarte hori, egon dela eta ematen ari dela. Poliki poliki hobera egiten ari gara danok baita ekonomikoki ere, beraz albiste positiboa da. Badakigu ekonomia oso kaltetua izan dela COVID-19aren eraginez, ez da soilik, osasun arazo bat izan, baita ekonomikoa ere, eta hori nabarmen nabaritu da gure enpresetan, eta salmentetan horrek ere ondorioak izan ditu Asko eta asko, sektore asko eta asko oso egoera larrian daude eta egoera kritikoan. Eta guk, bueno, askotan aipatu izan dugun bezala eta astero neurri berriak ekartzen ditugu eta bestelako neurri asko hartu dugu orain arte, baina Gipuzkoako Foru Aldundiak jarraituko du ahulenak laguntzen eta gure eskumen guztiak zukutzen krisiaren ondorioak leuntzen laguntzeko. Horretan jarraituko dugu baita etorkizunean ere. Eskumenak aipatu ditugun heinean, garrantzitsuenetako bat noski ogasunarena da, eta hori da hain justu gaurko hirugarren puntua, izan ere gaurko gobernu kontseiluan osasuneko zuzendari berria izendatu dugulako, oso berri ona da, badakizue gobernu aldaketa izan genuela abenduan, eta horren ondorioz Jokin Pierona jaunak, diputatu den heinean bere plaza ogasuneko zuzendaritza libre zegon geroztik, eta orain, Irune Yarza anderea izendatu dugu legealdi honetarako. Donostiarra da, 41 urte ditu, oso perfil egokia du postu honetarako, izan ere enpresen administrazio eta zuzendaritzan lizentziatua da, masterra du finantzetan, biak Deustuko Unibertsitatean, euskera, gaztelera eta ingelera menperatzen ditu, lanean Ikein hasi zen, kontsultari gisa eta ostera Bartzelonara joan zan, urte askoz bertan egon zen lanean marka arduradun bezala, gerora Pernod Ricardera etorri zan, 2016an oker ez baldin banago, eta han ere Campo Viejo ardoaren, marka arduraduna izan zan. Perfil oso egokia dauka negozio garapenean eta marketingean aditua delako, ohitua dago ikuspegi estrategikoa lantzen, helburuetara lan egitera, eta lantaldeen kudeaketan ere esperientzia handia du. Beraz, perfil berri bat daukagu, ogasunera etorriko dena, eta seguru gaude ekarpen handia egingo diola ogasun departamentuari eta baita Gipuzkoako Foru Aldundiari Gipuzkoaren alde lan egiten jarraitzeko. Beraz, gobernu kontseiluaren izenean noski ongi etorria eta zorionak. Oso fitxaketa potentea da eta benetan, pozik gaude izendapen honekin. Laugarren puntua, ohi bezala gizarte politikako partea, adinekoen egoitzetan daude gaixotasunaren aurrean zaurgarrienak, direnak, behintzat gure eskuduntzaren arloan, badakizue 5.425 plaza dauzkala Gipuzkoako Foru Aldundiak, 75 egoitzatan, eta momentu honetan 51 kasu positibo dauzkagu, Gipuzkoako 9 egoitzatan. Hauetatik 18 Eibarko ospitalean edo Ordiziako, COVID hemeretziari egokitutako egoitza berrituan. Abuztuaren 11tik hona 146 hildako egon dira tamalez, eta sendatutakoak, hau ere azpimarratu nahi nuke, 595 izan dira. Langileei dagokienez, egun 58 langile daude diagnostiko positiboarekin, Gipuzkoako 22 egoitzatan. Eta bigarren olatu honetan 489 langile sendatu dira. Nik bai, ohikoa dut, baina bai azpimarratu nahi nuke, 9 egoitzatan dauzkagula egoiliarrak gaixo eta langileak 22 egoitzatan, horrek esan nahi du sekulako ahalegina egiten dela langileen aldetik eta egoitzetako zuzendaritzen aldetik eta noski nola ez Gipuzkoako Foru Aldundiko Gizarte Politikako Departamentuaren aldetik egoiliarrak babesteko. Eta saiakera hori noski ikusten da, datu hauetan. Edozein kasutan badakizute egoera oso aldakorra dela, baina jarraitzen dugu babes neurri guztiak beti bezala hartzen egoiliarrak eta langileak babesteko. Gainontzeko baliabideetan, eguneko zentroetan azken astean beste positibo bat atzeman da. Desgaitasuna duten arreta zentroetan azken astean 2 positibo atzeman dira eta hor 886 plaza dauzkagu. Gizarte inklusioan azken astean 6 positibo atzeman dira eta hor 417 plaza dauzka Gipuzkoako Foru Aldundiak. Adingabeetan ez da positiborik izan, 400 plazako baliabideak dauzkagu. Eta amaitzeko azpimarratu nahi nuke Gipuzkoako Foru Aldundiak diako profesionalekin batera sekulako lana egiten duela P C R-ak eginez, PCR probak eginez, horren adibide da orain arte 86.430 PCR proba egin direla eta azken astean 4.069. Eta hauen ondorioz, atzematen ditugu kasu positiboak, sintomai itxaron gabe. Horixe da beraz gaurko gobernu kontseiluan aztertu, horiexek dira aztertu diren gai nagusiak, eta gazteleraz laburpen txiki bat eginez,. En el Consejo de Gobierno de hoy hemos abordado cuatro cuestiones, pero previamente sí les quería anunciar que esta semana vamos a convocar un nuevo Consejo de Gobierno extraordinario para la aprobación de la norma, del proyecto de norma de los presupuestos de cara al año 2021. Les daremos, evidentemente, muchos más detalles este jueves cuando se apruebe en el Consejo de Gobierno, que evidentemente tendrá que hacer también un recorrido en las Juntas Generales de Guipúzcoa, pero sí les quiero decir que evidentemente tenemos dos objetivos estratégicos, que es proteger a las personas más vulnerables y ayudar al tejido económico del territorio de Guipúzcoa, que han sido fundamentalmente los más golpeados a consecuencia del COVID-19. Tenemos satisfacción, puesto que es un proyecto de presupuestos que consideramos que es adecuado para responder a todas estas necesidades. Una vez que conocimos, teníamos posibilidad de tener el déficit y la posibilidad de endeudamiento. Es muy importante, puesto que vamos a tener una herramienta fundamental para responder de manera adecuada a los retos que tiene Guipúzcoa en este año y también para prepararlo de cara al futuro. Bien, los cuatro temas que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy. El primero tiene que ver con un cambio en la normativa fiscal, un cambio en la tabla de retenciones que tiene un objetivo, que es ayudar a las personas más vulnerables frente al COVID-19 también en el ámbito económico, puesto que hay muchas personas que lo están pasando mal. Lo anunciamos en su día y hoy ya hemos aprobado el decreto para cambiar la tabla de retenciones. Las personas que cobran menos de 12.000 euros hasta ahora no tenían necesidad de hacer la declaración de la renta y esa tabla la hemos modificado para que sean todas aquellas personas que cobran menos de 14.000 euros. Por lo tanto, hemos modificado pasando de 12.000 a 14.000 euros. ¿Esto qué significa? Que hay 13.000 personas que van a poder disponer de 3,3 millones de euros más en su salario. Consideramos que es una buena medida que tenemos por parte de la Diputación Foral de Guipúzcoa en cuanto a sus competencias en Hacienda para proteger a las personas que tienen más dificultades económicas y por darles más detalle también. Muchas veces solemos decir que las personas más vulnerables también en el ámbito económico solemos ser las mujeres y en este caso es evidente, puesto que 2 de cada 3 personas que se van a beneficiar de estas medidas van a ser mujeres, que son las que menor salario cobran y al mismo tiempo, por tanto, esos 3,3 millones de euros de los que se van a beneficiar guipuzcoanos y guipuzcoanas, por lo tanto, 2/3 serán mujeres que van a percibir 2,1 millones de euros más a no tener que realizar la declaración de la renta. Dispondrán de 3,3 millones de euros más y 2,1 serán precisamente para mujeres porque son las que menor salario cobran también en Guipúzcoa. Esto viene, evidentemente, como les decía, para ayudar a las personas más desfavorecidas y, evidentemente, también para combatir las desigualdades en nuestro territorio, que es el reto principal que hemos puesto encima de la mesa esta legislatura en la Diputación Foral de Guipúzcoa. Segundo tema que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con las ventas en el mes de noviembre. Saben que solemos realizar un estudio todos los meses. Ahí lo que hemos visto es, y resumidamente, que en noviembre todavía los datos siguen siendo negativos, es decir, las ventas han caído en un 2%, 2,1% las importaciones, 1,4% el empleo y 0,5% el salario. Teniendo en cuenta cómo de negativo ha sido el año 2020, en noviembre no lo hemos cerrado tan mal. Evidentemente los datos son malos, pero son mejores de los meses anteriores, son los mejores meses desde que irrumpió el COVID-19 y por hacer una comparativa con el acumulado del año 2020, en el mes de noviembre las ventas han caído en un 2% y, sin embargo, en el acumulado anual las ventas han caído en un 12,3%. Por lo tanto, se ve que la evolución es positiva dentro de la gravedad de la situación. En este aspecto económico también, como les decía, en el ámbito del IRPF, en este aspecto también decirles que nuestra principal prioridad va a ser seguir ayudando a las personas y colectivos más desfavorecidos y también, evidentemente, exprimir nuestras competencias para ayudar a empresas y tejido de nuestro territorio. Tercer asunto que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con el nombramiento de la nueva directora de Hacienda, que es Irune Yarza, a la que damos la bienvenida, una mujer de Donosti, de 41 años, que tiene un perfil muy apropiado para este puesto, aparte de sus conocimientos tanto universitarios con sus estudios en Deusto, Ella también es experta en desarrollo de negocio, tiene una visión estratégica fundamental que ha desarrollado durante todos estos años que ha trabajado en la empresa privada, acostumbrada a trabajar orientada a objetivos, con mucha experiencia en la gestión de equipos de trabajo, por lo tanto tiene un perfil diferente a que hemos podido tener el resto, pero evidentemente será para mejorar con su aportación, el trabajo que estamos haciendo entre todos y todas de cara a la ciudadanía de Guipúzcoa. Por lo tanto, un perfil financiero con un perfil también en el ámbito de la empresa dirigido a la estrategia que va a venirnos muy bien, francamente, en esta Diputación Foral de Guipúzcoa. Por lo tanto, bienvenida a Irune y enhorabuena de parte del Consejo de Gobierno. Y el cuarto asunto que hemos abordado hoy, como todas las semanas, tiene que ver con el parte de políticas sociales. En las residencias del territorio de Guipúzcoa, como saben, tenemos 5.425 plazas en 65 residencias de Guipúzcoa. Tenemos en este momento 51 casos positivos en 9 residencias de personas residentes, 58 trabajadores en 22 residencias del territorio. E insistir en la labor fundamental que se realiza de cribado para detectar la enfermedad en todas aquellas personas que puedan ser asintomáticas. Se hace un enorme esfuerzo por parte del departamento con profesionales de la DIA. Hasta la fecha se han realizado 86.230 pruebas PCR y en la última semana se realizaron 4.069 pruebas PCR. Horiexek beraz gaurko gobernu kontseiluan azaldutako gaiak edo adostutako eta aztertutako gaiak, hemendik aurrera galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Bai. Sí, yo quería preguntar un poco cómo está el tema de las vacunas en las residencias. Bien, están cumpliendo todas las previsiones. Como saben, el ciclo completo de la vacunación es de 2 vacunas. Entre la primera y la segunda tiene que haber un intervalo de 21 días y, por lo tanto, se está cumpliendo de manera escrupulosa. Empezamos a finales de diciembre en la residencia Betharram de Hondarribia. Hemos terminado el ciclo de la primera vacunación y ahora, evidentemente, el domingo, pasados los 21 días desde la primera vacuna en Betharram, administramos la segunda vacuna. Ahora hay una pequeña interrupción en las residencias, puesto que la hubo en el primer ciclo. Como recordarán, hubo un problema logístico desde la empresa fabricante, por lo tanto hubo una pequeña interrupción que, evidentemente, paró la vacunación en las residencias en Guipúzcoa y como nosotros tenemos que seguir el mismo ritmo del intervalo de 21 días, pues en este momento no se está procediendo a esa vacunación, pero se empezará, evidentemente, en los próximos días respetando esos 21 días. Sí debo decir que al mismo tiempo que estamos procediendo a la vacunación completa de todas las residencias, también estamos vacunando a personas residentes de los centros de discapacidad de Guipúzcoa. Por lo tanto, seguimos avanzando. Y en cuanto a las dudas que pudiera haber, lo que sí podemos garantizar, y en eso la Diputación Foral de Guipúzcoa tiene una enorme satisfacción de sabiendo que el ciclo de vacunaciones de 2 vacunas, intervalo de 21 días entre la primera y la segunda, satisfacción de tener la garantía de que el ciclo completo se puede terminar. Y esa garantía la tenemos, por lo tanto, mucha satisfacción y, está discurriendo con total normalidad, conforme a lo previsto. Euskeraz. Bien, como dakizuten bezala, txertoaldiaren zikloa bi txertotan oinarritzen da. Lehenengoaren eta bigarrenaren artean 21 eguneko tartea egon beharra dago. Lehenengo txertoa abenduaren amaieran jarri zen, Hondarribiko Betharram egoitzan, gero geldialdi bat egon zan eta jarraian gainontzeko egoitzetan jarraitu genuen lehenengo txertoaldi hori ematen. Oraingo honetan igandean bigarren txertoa jarri zen Betharramko egoitzan, orain eten txiki bat daukagu lehenengoaren maila berekoa, 21 egun horiek itxaron behar ditugulako, gainontzeko egoitzetan ere txertoa ematen jarraitu ahal izateko. Baina aldi beren bai esan, desgaitasuna duten egoitzetakoei ere txerto hori ematen hasi zaiela, lehenengo txertoa ematen ari zaiela. Beraz, ziklo osoa bermatuta daukagu, alegia bi txertoa jasoko dituzte, 21 egun lehenengoaren eta bigarrenaren artean, eta bai esan beharra daukat Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik, pozik gaudela, bermatuta daukagulako txertoaldi osoa emango zaiela gure baliabidetako egoiliar eta langileei. Bestelakorik? Y luego, con respecto a los trabajadores de las residencias, porque según los datos que habían trascendido es que como un 20% más o menos no han dicho que no se van a vacunar. Ese aspecto, ¿cómo lo está abordando la Diputación con las residencias concertadas? Bueno, como saben, no están obligadas a vacunarse, no las podemos vacunar, pero evidentemente seguimos insistiendo, puesto que consideramos que es un ejercicio individual que debemos realizar, evidentemente, de manera libre, pero es un ejercicio de solidaridad, para con nosotros mismos, para protegernos, pero también para proteger al resto. Por lo tanto, nosotros seguimos trabajando para que esa conciencia, se vaya extendiendo. Es el trabajo fundamental que estamos realizando en este momento. Y es verdad que cada vez son más personas las que se están vacunando. O sea, que creen que pueden llegar a bajar ese porcentaje de 2 de cada 10 que no quieren hacerlo. La vacuna en sí es tan buena y tan extraordinaria en este momento que considero que debemos seguir insistiendo para que todo el mundo haga uso de ella. Es la mejor manera que tenemos de protegernos frente a la enfermedad y proteger también al resto. Por lo tanto, evidentemente, seguiremos insistiendo también en el futuro para que la vacunación sea lo más amplia posible, tanto en nuestros centros residenciales como también en el resto de la sociedad. Llevamos mucho tiempo resistiendo frente al COVID. Las consecuencias son muy negativas en cuanto a la salud, en cuanto a la economía. Por lo tanto, es un ejercicio individual libre, pero que debemos fomentar para ponerle freno al COVID-19 de manera definitiva. Aun sabiendo que las garantías no son totales, pero evidentemente, las garantías de inmunidad, quiero decir, pero evidentemente es una herramienta fundamental y la mejor que tenemos en este momento. Por lo tanto, debemos seguir trabajando en la concienciación. Es un ejercicio de solidaridad. Bestelako galderarik? Bai, gai berarekin lotuta, Euskadi Irratia Radio Euskadi galdetzeu, txertoaren lehen dosia hartu ondoren positibo izan diren COVID kasuak. Ea asintomatikoak diren edo sintomarik izan badute arinak edo larriak izan ote diren. Nik kasu honetan, insistitu nahi nuke immunitatea ez dala lortzen bigarren txertoa jaso eta 10 bat egun pasa bitartean. Alegia, lehenengo txertoarekin ez da nahikoa. Horregatik esan dugu hainbestetan beharrezkoa daukagula ziklo osoa bermatzea. Lehenengo txertoarekin ez da immunitaterik lortzen, lehenengoa eta bigarrenarekin 10 egun pasata orduan lortzen da. Beraz, lehenengo txertoaldia jaso duten baten batzuk badauzkagu sintomak dauzkatenak, gutxi batzuk dira, eta sintomak dituzte, baina sintoma arinak. Baina hori aurreikusita geneukan eta aurreikustekoa zen, izan ere berriro diot, immunitatea bigarren txertoa jaso eta 10 egunera, lortzen delako. Eta ez aurretik. Lehenengoarekin ez da nahikoa. Edozein kasutan, bai esan dezakedana da eta esan behar dudana da, bigarren txerto hori bermatuta daukatela guztiek. Bien, en castellano. Ahí me gustaría insistir, porque se habla mucho de las posibles consecuencias, ¿no?, o los síntomas que puedan tener algunas personas, y sí quiero insistir que la inmunidad no se adquiere hasta pasados 10 días, hasta pasados 10 días de la segunda vacuna. El ciclo completo es de 2 vacunas y con la primera no se adquiere inmunidad. Se adquiere a los 10 días de habérsele administrado la segunda vacuna. En este momento tenemos algunas personas, muy pocas, que después de haber recibido la primera tienen algunos síntomas. Son síntomas muy leves. En cualquier caso, insisto, la inmunidad se adquiere en un 95%, a los 10 días de haberse administrado la segunda vacuna. Por lo tanto, la situación es previsible y, desde luego, sin problemas. Bai, ETB galdetzeu, pixkat berdina da, baina, nola baloratzen duzue egoitzetako egoera? Una valoración de la situación de las residencias. Ikusita zein den, kanpoan dagoen kutsadura maila, alegia kutsadura komunitarioa zein den ikusita, bilakaera oso negatiboa dana, Gipuzkoako egoitzetan esan dezakegu egoera ona dela. 53 lagun dauzkagu egoiliarren artean diagnostiko positiboa dutenak, 58 langile diagnostiko positiboarekin, beraz, noski egoera tamalgarria da, baina ikusita zein den kanpoko egoera, ikusita zein den kutsadura maila komunitarioa, momentu honetan Gipuzkoan egoera onean gaude. Baina oso aldakorra da egoera, Edozein momentutan aldatu daiteke, badakigu birusaren konportamentua madarikatua dala, eta beraz gu alarma guztiak piztuta gaude, babes neurri guztiak betetzen, gure egoiliarrak eta langileak babesteko. Bien, la situación en las residencias de Guipúzcoa, teniendo en cuenta cuál es el nivel de contagio comunitario que existe fuera de las residencias, que es muy preocupante y muy grave, la situación que tenemos actualmente en las residencias de Guipúzcoa es buena dentro de la gravedad. Tenemos a 53 personas residentes con diagnóstico positivo, 58 personas trabajadoras con diagnóstico positivo, 9 residencias con personas mayores, 22 de trabajadoras. La situación, evidentemente es mejor que la que tenemos fuera, pero es muy cambiante y lo hemos vivido también nosotros en el pasado en la propia Diputación Foral de Guipúzcoa. Por lo tanto, seguimos insistiendo, tenemos la ventana abierta a la esperanza con la vacuna, pero seguimos insistiendo en la importancia de seguir cumpliendo con todas las medidas de seguridad y, de hecho, en ello seguimos volcados en la Diputación. Y así se está haciendo también en las residencias de Guipúzcoa. Ikerrek galdetzen du Cadena SERetik, vistos los últimos datos en los centros de mayores y de forma general los datos diarios, ¿cree la Diputación que debería vacunarse a mayor ritmo, incluir, por ejemplo, los domingos o festivos? En cuanto a las residencias, y yo creo que he contestado previamente, lo más importante y en lo que sí debemos poner hincapié es que la vacunación, el ciclo de vacunación es de 2 vacunas. Es muy importante que entre la primera y la segunda haya un intervalo de 21 días y es lo que tenemos que garantizar. Por lo tanto, desde el punto de vista de la Diputación Foral de Guipúzcoa, insisto, enorme satisfacción porque tenemos la garantía de que esas 2 vacunas las tenemos para poder proteger e inmunizar a nuestras personas mayores. Por lo tanto, el ritmo es más que adecuado. En cuanto se recibieron las primeras vacunas, empezaron a vacunar en Bétharram y seguimos vacunando conforme a lo previsto. Insisto, 2 vacunas, ese es el ciclo completo. Con la primera no se inmuniza a las personas, sin embargo, con las 2 sí. Y se está trabajando conforme a lo previsto y a muy buen ritmo. Por lo tanto, enorme satisfacción por parte de la Diputación Foral de Guipúzcoa, como no puede ser de otra manera. La garantía de que podamos administrar las 2 vacunas a nuestro personal residente y a nuestro personal trabajador es algo que no tiene precio. Cadena SERreko Ikerrek beste galdera bat egiten du. Si bien hay 13.000 guipuzcoanos que se van a beneficiar del nuevo límite para la obligatoriedad de realizar la autoliquidación, ¿considera la Diputación que hay un problema de fondo que se puede ver agravado por la crisis de la COVID? ¿Se consideran trabajadores pobres? Nosotros la medida que hemos adoptado como Diputación Foral de Guipúzcoa es una medida para ayudar a las personas que perciben ingresos más bajos. En este momento lo consideramos importante y así lo hemos hecho, además de manera coordinada con el resto de los territorios, con Vizcaya y con Araba, y consideramos que es una muy buena medida. Ahora, evidentemente, también hemos adoptado otro tipo de medidas para ayudar a las personas más desfavorecidas frente a la COVID-19. Las conocen muchas de ellas y, evidentemente, con el proyecto de presupuestos que hemos elaborado y que vamos a dar a conocer el jueves, daremos a conocer otras porque, evidentemente, el COVID no ha terminado hoy y tendrá un recorrido y, evidentemente, tendrá unas consecuencias económicas muy duras en las que nosotros tendremos que seguir ayudando para paliar esas consecuencias y, por lo tanto, el recorrido todavía no ha acabado aquí. Eta azkenengo galdera, Iraitz, Noticias de Gipuzkoatik. Bai. ¿Cuándo calculáis que las juntas aprobarán el presupuesto? Eso ya es algo que se debería preguntar a las Juntas Generales de Guipúzcoa, pero yo a ojo diría que podría ser, les corresponde evidentemente a junteros y junteras tomar esa decisión y establecer los ritmos, pero normalmente suele ser un plazo de mes y medio, 2 meses. Tendrán que adaptarlo y tendrán que hacer la previsión en las Juntas Generales de Guipúzcoa, pero suele ser esa media. Bestelako galderarik ez baldin badago, eskerrak eman guztioi eta ongi izan.